Mugaz alde batetik, bai mugaz beste aldetik, uste dut erabakitzeko eskubideak nahiz eta leku bakoitzean bere forma hartu, oinarrizkoa dela horri eskutik helduta aurrera egitea. Ni uste ekimena bezala merezi duela bultzatzea eta ni behintzat herritar bezala hortara nator. Benetan rekorrido daukena gure herrian dela, hori justu espresio demokratikoa, herriari hitza ematea eta herriaren erabakia errespetatzea. Eta herriak ere horrelakoa dira, bere kabuz bilin nahi dute, egan Euskal Herritik mundura gure kolorea eman, ez tximeleta bezala, txikia gara, baina asko dugu emateko, auzolanean, euskeraz, baiet. Gure eskubidea da, eta gure esku dago bidea. Uste dut bazela garaia horrelako olatu bat denon artean sortu, elkar ilusionatu, elkarri eskua eman eta bide luze horretan pausoak eman nahi ditugula erakusteko eta olatu honen indarrarekin benetan harrituta eta hunkituta nago. Sinisten dudalako gure herrian eta sinisten dudalako demokrazian, ez? Nik uste dut gizarteak gero eta aurreratuagoa daudela neurri hortan, jendeak parte hartu nahi du, jendeak erabaki nahi du, eta horretara etorri naiz, nola ez. Polita da, gu iparraldetik etorri gira, ikustea egun batez maite nuke Baionatik ez dakit Iruñara, edo Baionatik Bilbo Iruña. Ez gira aski izanen, banan zergatik ez katalanekin, eskoziarekin zerbait muntatu. Bueno, batez ere izan daila historikoa hemendik aurrerakoa, hori iruditzen zait interesgarria benetan. Eta pentsatzen dut ondoko hilabetetan eta beharko dela hori zabaldu, landu eta iparraldeko moduan ere gauzatu. Euskal Herrixak bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea daukala eta zentzu horretan nik uste dut demokraziaren oinarri dela. Eta normala da herritarrak hain alaitzu bizitzea. Nire aportazioa da egitea oso garrantzitsua da aniztasuna, bai? Euskal gizartearen aniztasuna eta hori izan behar da nire aportazioa. Éxito y una expresión de la voluntad firme del pueblo de Euskal Herria de ejercer el derecho a la autodeterminación, el derecho a decidir, que es precisamente aquello que los catalanes vamos a ejercer el próximo 9 de noviembre.